Vale, eurera. Hirugarren galdera, zein da akzioen kontabilitate balioa zabalkuntza egin ostean? Vale, hemen, karo, dekogu zale batetik, 10.000 akzio zar, ikusi dugu lehenko ariketan, 10.000 akzio zar, zabalkuntza itxerako momentuan, 110 euro balizua bila, bai? Baina ikusi dugu, akzio berrien presioa dala 100, bai? Baina ikusi dugun bezala, bai? Hemen da 100. Baina sarre balitxo bien 110. Beraz, karo, zein da ontxe akzio guztien presioa zabalkuntza inostian? Pues hemen behar dugu media bat, batazbesteko bat. Eta obviamente dekogunez, 10.000 akzino, bai? 110 egaz, eta 5.000 akzino, 100 egaz, 110ko balio hori pizkat jetxin bierko da bai edo bai. Ze akzino barrizek itxiego balio daue. Ordu ditxen dugu batazbestekoa eta lortzen dugu presioa. Hortarako dekotzue formula hau, bai, taulara etorrita, bai, hemen agertzen den VT hau, kapital zabalkuntza osteko balioa, hor begiratu behar dugu. Horren, VT, hemen dekoguz zifra, letra pilo bat, baina zentzu hartzen batzagu, ez bagare letra zehatzez gogoratzen, berdin ondo ingo dugu. Orduan, hemen dekogu, V bider VC, gehi N bider VN, zati V gehien. Bueno, hemen da, ze bat akzio zarteko guz, V, zenbat balio da bazio zar batek zabalkuntza itxeko momentuan, realmente zenbat balio da ikusi dugu, 110 zala, pues beraz, 10.000 bider 110, bai? Eta hemen dekuz, N de nuevas, zenbat akzio berri eta ditugu, 5.000. Vale, ze presioetan, kasuntan balio nominala esan dugu dala, ez da? Beraz, 5.000 bider 100, eta guzti hori zati, 10.000 akzio zar, gehi 5.000 akzio berri, bai? Beraz, banatorren ona, bai, hori, formula hori jartzen dut, eta zifratera pasatzen dut. 10.000 akzio zar, 110ko presioan, 5.000 akzio berri, euneko presioan, zari, 10.000, 5.000 guztira, 5.000 akzio ekotela zabalkuntza ostean, eta presio motu ez da 106,66. Bai, beraz, zabalkuntza ostean, 5.000 akzio eukiko ditu enpresak, 10.000 barik, bai, 5.000 gehiago, baina, karo, presioa pizka jetxingo da, ze, akzio berrien presioa, txikin hau da. Orduen, hau da, ukiko den presioa. Vale. Orduan, fijatzen bagara, pues, akzio zaharrak, ondan barbaizu bien, eta ontsi onda 6,66. 3,23 galdu akzio bakotxak, bai, zabalkuntza hostian, bueno, merketu indiez, bai? Baina izan dugu, berrio bueltatu basuna, akzionista batek erabakitzen badau erostea, pues, bueno, mantenduko dau lehensokon proportzioa, baina asumetu beharko dau, bai, akzioen balioa basuago dela. Beste barik. Vale, hori kalkulatuta, guazen azkenengo atalera. Demagun, bai, akzionista horrek, bostuen akzio zitsun horrek, ez da bela nahi akzio berri horrek erostea. Berak aukeria eko erosteko, baina ez dau behartuta, bai? Doko eskubide bat, baina aldau, eskubide hori gauzatu egin eta erosi, edo aldau bere eskubide hori ez egin, bai? Eta eskubide hori kanpoko norbaiteri saldu. Bai, torten bagare taulara, hemen esplikatzen datzue, akzio berriak ez erostea, bai? Enpresaren jabetza, portzentaia galtzen dute, karo, nik 10.000 zinen akzioak bosteun banitxun, euneko bosta dauken, baina 5.000 akzio badauzen ontxe, eta nik ez bot berririk erosten, 5.000-tik bosteun jaz da euneko bost, bai, ja gitxi hau izango da euneko 3 edo. Orduen, hor galtzen dut, nire jabetzaren parte bat, baina bueno, ez nau behartuz erostera. Hori bai, alde hon bat bebadeko, bai? Kusi dugu akzioek galtzen dabiela diru pizkat, ez da? Zabalkuntza hostien, 110 pasau dira 106,6. Beraz, nik ez bot, ni arpietza eskubide hori gauzatzen, ez bot akzio berriak erosten, aldot eskubide hori kanpoko inversori bati saldu. Eta holan, konpensatuko dut, bai, nire akzio zaharrek ukidabien galera. Eta hori kalkulatzen dugu, 4. galdera hontan, bale? Horren, hemen kalkulatu behar dugu arpidetza eskubide hori, bai? Eta hori kalkulatzeko, hemen dakogu formula, bai? Taulan ikusiko dugu. Trik, taulan nator, arpidetza eskubidea, bale? Hemen, hau da, formulia, bai? HE, berdin, VC, VT hau txartu dago barkatu, VT, bider zerape.
Vale, ulan ikusitza, dices, que raro, ¿qué es esto? Baina, bueno, hartzen motzagu logika da. Arpidetza eskubidea da. Zenba balio da akzio batek zabalkuntzen baino, realmente nirokonak zinuak lehen, bostun horrek zenba balio bien, 110, ez da? Eta ontxe pasau diez, zenba balio da zabalkuntzostien, 106,66, bai? Beraz, zenba galdu da nire akzio zahar bakoitzak, bai? Hori kalkulatzen dagoena parentesi honek. Kasuntan, 3,53 emango dozku, bai? Zera, 110 ken 106,66. Baina ez da bukatzen, amigos, hemen ikusten duzu ebe, bider ZP. Bider zabalakuntza proportzioa egin bar dugula arpidetza eskubidea kalkulatzeko. Vale, orduen. Zenbateko plusa pagatu behar dago akzionista berri batek, bai, akzionista zarren galdera konpentsatzeko. Más o menos hori da, bai? Orduan, guazen ikustera. Gatoz ariketara, eta zen du, vale, arpidetza eskubidea, VC ken VT. Vale, orduen, 110 ken 106,6, bider bi. Eta maitza, bai, hau zen ez 3,53, bider bi, 6,66, tan salduko du akzio berri bakoitzaren arpidetza eskubidea. Vale, orduen, erosle berri horrek kanpotar horreri, bai, kanpoti datorren inversor horreri, lehengo akzionista salduko bere arpidetza eskubideak, bai, berak erosien alzitzun 250 akzioaren eskubideak salduko akzioko 6,76ko presioan, bai, eta horrela plus honekin konpenseko akzionista zarari bere akzioek ukidabien galera. Orduan, zenbat ordainduko du akzionista barri batek? Esan dugu, akzioak barrizek 1 euroko presioa dekien, beraz, berak akzioko 1 pagauko deu, baina plus hori gehituta. 1 euro honek fango diez enpresantzako, eta 6,666 honek fango diez akzionista zarraren poltsikora konpensatzeko bere akzio ukidabien galera. Orduan, guztira pagatuko da 100 balio nominala, bai, ikusti dugu mesela akzio berriena, gehi 6,66, bai, plus hori konpensatzeko akzionista zarraren galera, bider erosten ditu akzioen kopurua. Kasuntan diela, 250. Beraz, 6,66 bider 250, 26.676 ordainduko du 250 akzio berrigatik. Ikusi egun bezala hemen, akzionista zar bate pagekoa zen 25.000, 250 akzio berrigatik, baina kanpoti atorna gehiago pagetzen dauz. Plus bat pagatu bierdeu akzioen gala hori konpensatzeko akzionista zarrari. Beraz, honek ez da paguko 25.000, baizik eta 26.676, bai? Eta, ikusteko guzti honek zela kuadratzen dauen, bai? Ozen ikustera azken fitxa hau. Eta hemen ikusten dugu, bai? Akzionista zarrak esokon 500 akzio, bale? Zabalkuntza horretik lehen balizu bien 110 euro, bai? Beraz, bere 500 akzio esokin 55.000 euroko balio bat, bai? Baina ez badao akzio berririk arpidetzen edo erosten, bai? Bere 500 akzioekoin 106,66 balio daue, eta guztira aukie 53.000 balio bat. Beraz hemen, bere, bai, akzioek 1.666,66ko galera bat euki daue. Vale, hasta ahí. Baina, karo, berak ez bau akzio berrik erosten, aldo bere arpidetza eskubideak saldu akzionista edo inbertsore berri bateri. Orduan, 250 akzio horrek alzauela berak erosi saltzen botzoz, bai? 6,666ko arpidetza eskubide bategaz, akzioko, bai? 250 bider 6,66 motezku 1.676,76, bai? Beraz, hemen eukidauen galera eta hemen eukidauen sarrera extra hau, bai? Akzionista sarraren galerak konpentsatuta daude. Bai? Bueno, pixka lioso izan alda, ez dakit lehenengo arrankatzeko, kostatzen da pixkat, baina ingo ditugolako inbat ariketa, eta nau seguro, ulertzen bozue pixkat aria eta zentzua ariketari, pues ondiko dituzuela, vale? Venga, besarka datxuet, eta ondo izan, agur.